Azken hilabeteotan, inoiz ez bezalako egoera bati aurre egin behar izan diogu. Euskadiko 3. sektore sozialean lan egiten dugun pertsona eta erakunde guztientzat erronka itzela izan da, eta oraindik ere hala da. Osasun eta gizarte testuinguruak geure burua berrasmatzera, azkar egokitzera behartu gaitu, bereziki pertsona zaurgarrienei arreta ematen jarraitu ahal izateko. Izan ere, pertsona horien zailtasunak areagotu egin dira, etxeko arretarik ezagatik, nahi gabeko bakardadeagatik, arrakala digitalagatik, lana galtzeagatik edo pobrezia areagotzeagatik. Gure jarduera profesionalaren balioan eta voluntarioen konpromisoan sinesten dugu. Gizarte bidezkoagoa, solidarioagoa eta kohesionatuagoa eraikitzeko. Horregatik, gure erakundei beharrezko baliabideak eman behar dizkiegu, krisiari aurre egiteko eta Euskadiko gizarte ongizatearen garapenean aurrera egiteko. Babes soziala behar duten pertsonak ezin dira arretarik gabe geratu. Babes soziala behar duten familiak ezin dira laguntzarik gabe geratu. Sareen sarea, Euskadiko 3. sektore soziala gara.